Zamora, Zarautzen jaioa, 21 urte, eta honen egoera, liga hoen barrenean, deitzen zaiona, propioa izango da. Bigarrena, Ibon Arruti Roteta, aldape, 21 urte, Orio Tarra, baita ere propio, makina urten zu, enegirik gara, baina aldatu egin du. Marroia, arregunagatu. Hirugarrena, Julen Elizaso Lertxundi, altzan jaioa, Amona Santilloko hainen du. 18 urte. Laugarrena, Andoni Campos Morei, 19 urte, Orio Tarra eta propioa baita ere. Iaz, patro ibili zen, aurten parkontzaran egonzi eta arrarunean hasi zaigu. Seigarrena, Iker Galartza Cuesta, 18 urte, Donostia. Zazpigarrena, Jon García Salaberria, 19 urte, Donostiara baita ere, Orioko propioa dugu hau. Ondorengoa Orio Tarra, veteranoetakoa talde honetan, Jon Gaztañazpi Lizarreta, 28 urte. Bederatzigarrena, Odei Alkorta Azkue, Adiarra, 19 urte. Amargarrena, Josu Itxaso Lertxundi, 20 urte, Aiarra baita. Esan behar dugu, azken bi hauek, Odei eta Josu, aukera izango dutela baita ere, talde nagusian estropada batzuk egitegoa, Aizperrok ala erabakitzen badin badu. Arauak ematen du, bidea gazte batzuk, bigarren taldetikan lehenengoan parte hartzeko, baina lau estropada baino gehiago egingo balituzke talde nagusian, gehiago ez dute izango aukerari bigarren taldean egiteko. Horrek esan du, akaso izan leikela bi-hiru estropada egiteko, azken bi hauek, Odei eta Josu. Jarraitu dezagun, 11garrena, Inigo Jauregi Mandiola, 20 urte, Tolosarra. 12garrena, Jon Lizarralde Tolosa, hau ere Tolosarra, nik bilagoa guazten. 13garrena, Endika López Toledo, 18 urte, aia ere Tolosarra. 14garrena, Imanol Makazaga Urreta Bizkaia, 22 urte, Orio Tarra eta propio. 15garrena, Imanol Mujika Armendariz, 20 urte, Aiarra. 16garrena, Xavier Ostolaza Urkizu, 26 urte, Orio Tarra baita. 17garrena, Aritz Peiro Lapuente, 20. Hemezortzigarrena, patroia behar zuen Joseba Ostolaza Lizaso, baina ez zin izan du etor. Zarauztarra, Orion urte desentetan ibilila, esan genezake gaina Orio estatuko txapelketa lortutako azkeneko bandera berarekin irabazi zuela, eta patroiaren faltan hurbildu zaigu, baina gaur ezin izan du hemen izan. Hauxo batetara da. 41 urte, Orio Tarra.
alderen zuzentzeko Jose Luis Agirre. Beste bat, falta omen dugu, Jon Etxeberria, Tolosarra dugu hau. Fitxetik borratu egin dute, mutik hau, Esaten nuen bezala, hauetik zuzentzeko Jose Luis Agirre. Azkar xamar joan nahi nuke, baina orain dela urte bete aurkeztu nuen talde honen patrontza lanetako Andoni Campos, ondugu, aurten patrontza lanak utzi eta arraunen. Nik galdetu nion orain dela urte bete, bere helburua irakoitzei postuak entzea hotezan, eta ara, bere buruak endudu, bere postutik. Erantzuna, nire objektiboa zala arraunen itia, eta aurten ala hasiko netzara eta ara indut. Bueno, horrekin gelditu gira patroik gabe, beste nubaite bilatu beharra izan dugu. Eta hau edan zuzentzeko Jose Luis Agirre hemen dugu, ez dakit zerbait esan idon. Baina, bueno, laguntza eskatu behar, dugu honek ere. Depardio, gaur aberron laztegean, eta nik uste, eta hemen urte batetzea, ikusten dugun pare bat oiru bat, dako titulazio, hori da gure objektiboa. Esan behar dugu gaur atzalden bertan dutela, lehen da biziko estropada, oran ikan txandaik ez dakigu, ordezkari bileran egingo da, atzaldeko iruretan, eta telebizatu izango da. Gero esango dizuet, Orion atzaldeko bostetan izango da ARZ-ko lautaldekin estropada bat, izango ditugu Zumaia, San Pedro, Castro eta Orio, estropada ordu berean hasiko da, lehenengo tandan izango baliake gaizki biliko gera, baina bigarren